Egunon guztioi. Eta eskerrik asko jardunaldi hauetan parte hartzeagatik. Hezkuntza sailarentzat oso garrantzitsuak dira gaur eta bihar egingo diren jardunaldi hauek. Bi egunetan gure hezkuntza komunitatearentzat, gure hezkuntza sistemarentzat funtsezko gaiak jorratuko direla uste dut. Hezkuntzak esan nahi zabalean etengabeko analisia eta osnarketa eskatzen dizkigu. Une bakoitzean behar bezalako eguneraketak, aldaketak egin ahal izateko. Aldaketa horiek beti ere hezkuntza kontzeptuaren ikuspegi ireki eta etikoarekin egin behar ditugu. Kontu ez da soilik ikasgai tradizionaletan kurrikulum edukiak menperatzea, matematikatan ona izatea, gure historia ezagutzea edo ikasle eleaniztuna lortzea. Hori ere hezkuntza da, zalantzarik gabe. Ikasleen ikaskuntza eta prestakuntzarako prozesuaren funtsezko zatia da. Baina ezin dugu ahaztu, eduki horiez gain, ikasgai horiez gain, hezkuntzak bere osotasunean beste oinarrizko elementu batzuk ere barne hartzen dituela. Bizitzarako hezi nahi ditugu ikasleak. Alegin handia egiteaz ari gara, behar izan bereziet dituen ikaslei erantzun egokia ematea, edo oinarrizko balioetan estea. Hoiek, zoritxarrez, gizartean beti presente ez badaude ere. Genero berdintasunaz, aukera berdintasunaz, eskobide berdintasunaz ari naiz adibidez. Nork esan dezake egun hori hezkuntza ez dela. Horixe da, izan ere, eraikina altzatzeko behar dugun zorua. Zutabeak sendoak ez badira, eraikina kolokan egongo da. Azken urteotan, hezkuntza komunitateak tresna altzuak eskuratu ditu. Aipatutako oinarrizko zorua indartu ahal izateko. Baina beharrezkoa da, aipatu berri dudan moduan, beharrezkoa da guztiok etengabeko analisi eta osnarketa sustatzea. Norabidea berrikustea ikuspuntu kontzeptual batetik. Eta une oro, eskuratu ditugun baliabideak egokitzea. Kritikoak izatea, kritika eraikitzailea sustatzea. Emaitzak lortu nahi ditugun helburuetara ahalik eta hoberen egokitzeko. Gaur eta bihar tresna horiek eguneratuko ditugu. Inklusibitateaz mintzatuko gara orain. Kontzeptuaz beraz. Erronka horrek duela urte batzuetatik ona bizi izan duen bilakaeraz. Beharrizan horietara egokitzeko funtsezko gakoaz eta inklusibitateari lotutako elementuen arteko beharrezko koordinazioaz. Eztabaida hori, hezkuntzan arago, gure gizartearentzako beste funtsezko eduki batetara ere gehitu nahi izan dugu jardunaldi hauetan. Hezkidetzak, neska mutien arteko berdintasunen aldeko errekonozimenduak, tamalez, etengabeko alegina eskatzen du, eta horretarako prest gaude. Bihar, sakonago jorratuko dira eduki horiek, baina elementu batzuk azpimarratu nahiko nituzke. En relación a la necesidad de seguir reforzando una coeducación en nuestro sistema educativo y en referencia a los objetivos que se pretende alcanzar en el segundo plan de coeducación, quiero en primer lugar poner en valor el esfuerzo y la dedicación del profesorado, de los equipos directivos, que todos los días os esforzáis para lograr algo tan sencillo como el bienestar del alumnado. Porque habrá pocos elementos más valiosos para un alumno, para una alumna, que crecer con unos valores sólidos, con el convencimiento natural de que nadie es más que nadie por el hecho de haber nacido niño o niña. Es un concepto de pura lógica, pero la realidad nos dice que esa lógica la tenemos que trabajar, con el esfuerzo de toda la comunidad educativa. Queremos dotaros de nuevas herramientas, de orientaciones actualizadas, de objetivos homogeneizados pero adecuados a cada ritmo y realidad. En definitiva, hemos definido, administración, profesorado y comunidad educativa, los pilares en los que apoyar nuestra acción coeducativa. Y nos apoyaremos en esos pilares hasta que, entre todos y todas, decidamos que toca actualizarlos. Porque esta es una carrera de fondo, y el norte lo tenemos claro. Debemos pensar en la sociedad que queremos ser y trabajar en esa dirección. De lograr una igualdad real en nuestra sociedad, y confío en ello, será gracias a la educación. Ikastetxeei
zuzendari eta irakaslei, egunero ikaslen ongizatea eta formazioa bultzatzeko aleginetan zaudetenoi tresna berriak emain nahi dizkizuegu. Orientazio eguneratuak, helburu homogenizatuak, baina erritmo eta errealitate bakoitzera egokituak. Azken batean, administrazioak, irakasleek eta hezkuntza komunitateak gure hezkidetza jarduera finkatzeko zutabeak definitu ditugu. Eta zutabe horiek izango dira gure sostengu. Guztion artean, horiek eguneratzea erabaki arte. Iraupen lasterketa dugu esku artean, eta gure iparra argi dugu. Lortu nahi dugun gizartean pentsatu behar dugu, eta norabide horretan lan egin. Gure gizartean, benetako berdintasuna lortu nahi dugu, eta lortuko badugu, hezkuntzari esker izango da. Baina esan dudan moduan, eduki horiek bihar jorratuko dira. Gaur, inklusibitateaz arituko gara. Aipatu berri dudan moduan, inklusibitateaz ari garenean, lehendabizi, kontzeptuaren inguruan hausnartu behar dugu. Horren definizioaren inguruan. Hemen ere, ibiliaz ikasi dugulako. Bertaratu zareten askok, gertutik bizi izan dituzue eskola inklusiboari dagokienez, hezkuntzan eman ziren lehen urratsak. Zalantzari gabe, premia bereziak dituzten ikaslei arreta berezia ematea, hezkuntzak berezkoa duen elementua da. Baina hezkuntzan modu antolatu eta koordinatuan emandako lehenengo urratsez ari naiz orain. UNESCOk 2015ean Korean ospatutako munduko foruan adierazi zuen inklusioa eta ekitatea direla hezkuntza eraldatzailearen giltzarria. Eta gaineratu zuen ez dela hezkuntza helbururik bete-betean lortzen ikasle guztientzako lortzen ez bada. Guztiok partekatzen dugun hausnarketa dela uste dut. Eta guztiok ari gara, hezkuntza komunitate gisa horren alde lanean. El concepto de necesidades educativas especiales nos ha acompañado en los últimos años y con ese concepto hemos trabajado para lograr que el alumnado pueda convivir, participar y aprender de forma compartida en el mayor número de espacios y tiempo posible. El esfuerzo de la comunidad educativa ha apostado por una interacción de calidad entre todas las personas, con el objetivo de lograr los mejores resultados académicos y éticos. La escuela inclusiva requiere, a su vez, procesos de transición, de reflexión compartida, para que, en ningún caso, las medidas adoptadas obliguen a elegir entre el aprendizaje o participación óptimas para todo el alumnado. Esto significa, en la práctica, tratar de asegurar la máxima inclusión posible en todas las prácticas educativas. En ese análisis permanente, el concepto de necesidades específicas de apoyo educativo se está consolidando en los últimos años entre nosotros, como una evolución lógica que permite responder mejor a la diversidad en todas sus expresiones. Hezkuntza inklusiboak ikasgelan gerta daitezkeen anistasun mota guztiak hartu behar ditu aintzat. Anistasun kulturala, gaitasunen anistasuna, eta hemen, berariazko hezkuntza laguntza behar duten, ikasleak sartzen dira bete-betian, desgaitasunei eta jokabidearen nahasmendu larriei loturikoak barne. Baita sexu orientazioaren anistasuna, genero anistasuna eta bitarteko sozioekonomikoen anistasuna. Azken urte hauetan, hezkuntza komunitatearen aleginak pertsona guztien arteko kalitatezko interakzioaren aldeko apostua egin du, emaitza akademiko eta etiko onenak lortze aldera. Hala ere, mota askotako oztopoek, aurreiritziek esaterako, estereotipoek, irisgarritasun faltak edo kurrikulum materialek bere horretan iran dute egunerokotasunean. Errealitateak urratsak emateko eskatzen digu, hezkuntza komunitate gisa. Eskola inklusiboa garatzeko plan markoa delakoaren helburua da, laster helaraziko zaizkizue alderdi garrantzitsuenaz, orain arte egindako lana koordinatzea eta sustatzea. Tresna berri bat eskuratuko dugu. Ekintza guztiei koherentzia eta estaldura eskaintzeko ikasle guztien berariazko beharrizanei erantzutea helburu duten plan, programa edo proiektuetan. Aterki horrek honako ekimen hauek barne hartuko ditu. Hezkidetza planak, eskola jazarpenaren aurka eta elkarbizitza positiboren aldeko bizikasi ekimena, sartu berri diren eta atzerriko jatorriko familietako ikaslentzako arreta planak,
hezkuntza laguntzeko berariazko beharrizanak dituzten ikaslei erantzun ematen dienak, horiek ere hezkuntza beharrizan bereziak dituzten ikaslei zuzenduak, edo gaitasun handiko ikaslentzako arreta plana. Laburbilduz, eskola inklusiboren aldeko gure apustua sendoa da. Eskola inklusiborekin bakarrik lortuko dugu eskola berezkoa duen eraldaketa gaitasuna garatzea. Anistasunarekiko errespetutik hasita, ikaskuntza parte hartzea naiz eta ikasle guztien garapen pertsonala bermatzeko dugun erantzunkizuna geure eginez. Ez dut gehiago luzatu nahi. Orain jarraian, lehenengo ponentzia entzuteko aukera izango dugu. Gaur egun, hezkuntza sistemak eskola inklusiboren inguruan bizi dituen zalantzen inguruan. Baina ponenteri paso eman aurretik, bai nahiko nuke eskerrak eman Maite Alonso hezkuntza sailburu ordeari eta bere lantaldiari, Lucía Torrealdairi bereziki egindako lanagatik. Hezkuntza sailaren helburua jardunaldi hauetan inklusibitatearen eta hezkidetzaren inguruko plan berri ematea zen eta azkenean lortu dugu. Gure hezkuntza sistemaren onerako izango denaren esperantzarekin. Besterik ez, eskerrik asko eta ondo joan daitezela bi egun hauek. Eskerrik asko.